exoplanet blah. Blah, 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 blah. Kinka, klima eta natura krisia. Albisteak. Kaixo entzule, zer moduz? Hemen duzu 15 bezala, ingurumenari buruzko Kinka podcastaren atal berri bat. Lehenik baina, oi bezala, azken bi asteotako albisteak. Lehen aldiz Europako Batasunean argindar gehiago sortu da eguzkiarekin ikatzarekin baino, eta energia berriztagarrien erabilera ere igo eginda. Berez, 2007an jo zuen goia erregai fosilen erabilerak argindarra sortzeko, eta ordutik hona erdira jaitsi da haien ekarpena. EAErako mugikortasun jasangarriaren plana aurkeztu du gobernuak. Plan horrekin pertsonen joan etorriak eta salgaien logistikarako garraiobideak modu jasangarriago batean antolatu nahi dituzte. Garraio publikoari dagokionez adibidez deskontu progresiboak edatu nahi dituzte, hala erabilera saritzeko, eta Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan garraio txartel bakarra bultzatu nahi dute. Horrez gain, emisio gutxiko eremu gehiago sortu nahi dituzte, bizikletentzako aparkaleku seguruak ireki eta trafikorik gabeko betxadi handiak edatu. Trantsizio energetikoaren agentzia eratzeko proposamena aurkeztu du Nafarroako gobernuak. Parlamentuak lege egitasmoa onartuz gero, sortuko den erakundearen egitekoen artean izango dira Nafarroako energia plana ontzea eta energia berriztagarriak autokontsumoa eta ekoizpen eredu banatu bat sustatzea. Azpiegitura handiei buruzko albistei dagokienez, 3 titular. Statkraften itxaraz parke eolikoak ez du lortu aldeko ingurumen inpaktua adierazpena. HT-erako lur desjabetzeak gelditzeko eskatu dute Arabako hainbat udalerrik, Uagak eta Araba Bizirik taldeak. Barakaldoko udalak helegitea aurkeztu du Espainiako Auzitegi Nazionalean. Hegoaldeko tren saihesbidearen aurka. Eta amaitzeko arrantzari buruzko albiste bat. Otsailaren 20 bitarte 8 metro luzetik gorako ontziek debekaturik izango dute Bizkaiko golkoan arrantza egitea. Ugalketa garai bete-betean dauden izurdeak babestea da arrazoia. Horiek lerroburu nagusiak eta jarraian bestelako edukiak. Gaur Kinka podcastean, Aroztegia. Lurraren defentsatik harago doan herri borroka. Albiste gehiago Kinkaren buletinean. Eman izena berria.eu atarian eta jaso ingurumen gaiei buruzko azken albisten berri zure posta elektronikoan. Kinkatik Kinkara. Kaixo, Oli, zer moduz? Kaixo, nagore, ondo, tazu? Baita ere, urte berrian sartuta ja guztiz eta martxa hartuta. Bagara bi orduan. Eta urte berriarekin batera, Oli, badakizu, ohiko ikerlan, txosten eta bestelakoen datuak datoz. Urte hasierarekin batera heltzen dira horiek, horri buruz arituko ara orduan gaurkoan? Hori da, Kopernikusen azken txostena zain justu ere. Oso ongi, bota nagore, zer dio txostenak? Ez erronik ez, Oli. Albisteetan aipatu genuen, baina merezi du sakonago aipatzeak. Iaz, lehen aldiz, 1,5 graduren langatik igaro zen munduko temperatura. Gogoan dut titularra. Munduko temperatura lehen aldiz 1,5 graduren gainetik zegoela bai. Jakina zen, baina adituek datuekin baieztatu dute orain. 2024a izan da inoizko urterik beroena.
Urteko temperatura 1,6 gradu igo zen batez beste, 1850-1900 alditik. Beste bi titular beraz, ez? 2024a izan dela inoizko urterik beroena, hori batetik, eta bataz besteko temperatura 1,6 gradu igo dela 1850-1900 alditik. Hori bigarrena, ez da? Hori da, orain arte, 2023a zen urterik beroena, baina amaitu berri denaren batez besteko temperatura 0,12 igo da ordutik. Areago, azken 10 urteak, 2015-tik 2024akoak hain zuzen, inoiz erregistratu diren 10 beroenak izan dira. Zuk zeuk esan duzuna, Nagore, ez zer honik ez. Eta zer diote adituek? Kopernikus zerbitzuko Carlo Buontempo zuzendariak kasurako zer adirazi zuen txostena aurkeztean. Metaforari gabe geratzen ari naiz ikusten ari garen fenomeno hau azaltzeko. Eta hau erantsi zuen. Fenomeno horren azpian dagoen fisika oso argia da. Klimaren berotze global txiki batek muturreko fenomeno ohikoagoak eta biziagoak eragiten ditu. Besteak beste bero bolada bortitzak. Atmosfera beroagoak bestalde ezetasun gehiagoa txikitzen du, eta horrek prezipitazio handiagoak eragiten ditu. Itsasoak beroago egoteak berriz, ekaitz suntsitzaileen potentziala areagotzen dute. Aurreikuspena iluna orduan, ez da? Bai, hala beharrez. Hala ere hori bete edo ez gure esku ere badagoela esan zuen, eta hala, ekintzara deitu gintuen guztioi norabide hori aldatzeko. Ekintzarako deia orduan jasota, eskerrik asko, Nagore. Lurraren defentsan kriminalizaziorik ez. Aldarri horren itzulian bilduko dira dozenaka eta dozenaka herritar otsailaren batean. Aroztegiko hirigintza proiektuaren auziaren harira, Aroztegiko Elkartasun Komiteak Iruñean antolatu duen manifestaldian. Topaketa horren atarian hitz egin dugu hain justu ere Gorka Laurnaga Elkartasun Komite horretako kidearekin. Eta auziaren giltzarri nagusiei buruz ez ezik, auziaren atzean gordetzen denaz, epaiketari begira auzipetuek duten gorpuzkeraz, eta denbora honetan guztian jaso duten eta ez duten babesaz ere mintzatu gara arekin. Izan ere, izatez otsailaren 3tik 7 egin behar zuten epaiketa. Baina joan den astean atzeratu egingo zela jakinarazi zieten. Ez zentzu horretan, baina atzera egin behar da hain zuzen, izpide dugun auziaren gakoak ongi ulertzeko. Lehenik hirigintza proiektu horren funtsia zein den jakin behar dugu. Gorka Laurnaga. Proiektue Baztanen inasmo zuten, zehazki Lekauzen, Baztan 15 herriz osatutako baiara bat da, Nafarroa iparraldean, baiara eder eta berde bat, eta hor Lekauzen herrian 350 biztanle inguru dituen herri horren ondoan, Telleria auzoan zehazki proiektu hori egin nahi zuten, ez? Lekauzen hor ondoan badago Arauztegiko jauregia izeneko etxalde handi bat, gaur egun teilatua ere botaia duena eta bar, eta inguruko lurretan egin nahi zuten proiektua. Jauregi hori hotel, ez? Luxuzko hotel bihurtu nahi zuten, eta Hilton markak hor paratu nahi zuen bere hotela, eta gero inguruko lurretan golf zelai bat, eta 228 txalet, ez? Edo familia bakarreko etxe bizitza nahi zituzten, Baztango, lur emankorrenetako batzuetan, ez? Plan urbanistiko hori gauzatzeko asmoak beraz, aspaldidanik datoz. Fase asko eta askotarikoetatik igaro da plana, eta Laurnagaren hitzetan errepresioaren aldian dago orain. Proiektua aspalditik heldu da, 2003tik hasi ziren ja bazterrak mugitzen eta baimenak eskatzen handik hemendik, eta urte guzti horietan fase desberdinak izan ditu, borroka haunditz, goitita beiti, bai epaitegietan, bai instituzioetan, bai karriketan, eta orain nolabait ere errepresioaren fasean dago, hor 2021 batean akanpaldi horren ondotik haiek obrak bertan beti utzi zituzten, eta orai errepresioa haietu da bertze behin, ez? Zehazki 7 kideren
aurka, baino beti ere herri oso baten kontrako zigorra izanik. Baina, bueno, finean sos erretxa egin asmo zuten eta hortaz pelotazo urbanistiko moduen irakurri izan dugu beti hau. Faseak aipatuta horiek xehatzera jo du elkartasun komiteko kideak eta bi nagusi bereizi ditu. 2010 urtera artekoari dagokiona eta hortik aurrerakoari dagokiona. Bueno, hor bi fase hola bereizteko 2010an aitzinetik lur eremu hoi birkalifikatzea lortu zuten, ez? Haiek merk erosi zituzten lurroiek 350.000 eurotan goiti beiti, 40 hektarea, eta gero afera da, beren hurbilekoak ziren alderdietako kideek, hor bazagoen ere ilegalizazio momentua baliatuz, eta orduen ordezkaritzan zegoen arazoi baliatuz, ez? Abagune hoi hartuz, lurrak birkalifikatu zituzten, ez urbanizagarritik hirigarrira, ez? Pasatu zituzten, eta orduen beren prezioa, lurroien prezioa, egunetik gauera, ez? Hala, mirakuluz bezala, hainbertzaldiz biderkatu zen, ez? Zehazki, 300.000 euro ingurutan erosi eta 9 milioi euroko balioa izatera pasatu ziren, ez? Eta beraz, haiek aberastu ziren, ez? Egunetik gauera. Trikimailu, hainbertze aldiz ikusi dugun trikimailu hoi erabiliz, ez? Eta hortaz beti pelotazo urbanistiko bat dela errandugu, zeren gainera hemen gertatutakoa ez da lehendabiziko aldia, historia luzea dago ladrilloren kultura deitu den horrekin, hainbat, ez, ustelkeria kasu daude ere horren gibelean, hor gibelean dauden Palazzo de Aruztegia eseleko promotereak eta horko jendeak ere badute kurrikulum aski zikina zentzu horretan, eta hortaz, beti ulertu dugu hala dela, ez, hemen erreski aberasteko eta herriaren kontu aberasteko modu bat izan dela, ez. Eta orain hoi bera egin nahi dute, baina Nafarroako gobernuari eskatuz konpentsazioak. Zehazki 43 milioi euroko konpentsazioak proiektua ezin izan dutelako egin, edo hala erraten dute haiek, eta hoi Nafarroko gobernuak erantzukizuna duela erranez. Eta gero, bigarren akaso fase importantea da UGEPera pasatu zenean, ezta? 2010etik aitzinera. UGEPa, udalez gaindiko eragina duen plana izeneko figura juridiko bat da, eta proiektu bat ala izendatzen den momentuan, proiektu horren gaineko erabakimena ez dago udalerrian bertan, baizik eta kasunten Nafarroko gobernuan, ez? Eta beraz, erran nahi du, Nafarroko gobernuak baztango edo baztandarren gogoz kontra erabakitzen alduela zer egiten den lur eremu horretan, ez? Herritarrei eta herriari berari hortaz, ahotsa eta erabakimena ukatu dietela esan du gonbidatuak. Eta ohartarazi du gainera, Aroztegiko auzia ez dela, baieztapen horren adibide bakarra. Haiek beti saldu dute hau, baztandarren arron interesekoa zela, turismoa eta lana ekarriko zuela, ipuin horrek ez zituen baztandarrak konbentzitu, eta hainbat aldiz ez, agertu dire, bai baztandarrak, bai lekaroztarrak zehazki proiektuaren kontra, bai herriko batzarretan, bai instituzioetan ditugun ordezkarien bitartez, bai herri galdeketetan eta bertzelako protesta forma guztietan, ez? Baina, bistakoa da, haiek proiektu hau behartzutela inposatu, eta orduen aipatu dugun trikimailu, ez? Hoi erabilizuten proiektu hau zintzurretik sartu eta gainera agua esteko. Eta erramarda gainera ez dela ez lehendabizikoa ez azkena izanen, zeren erdizen egin nahi duten arrobiarekin, Magnesitas enpresak egin nahi duen arrobiarekin gauza bera gertatu da, ez? Baztandarrek behin eta berriz errandute kontra daudela, baina Nafarroko gobernuak erabaki du, hoi guri inposatzen. Aroztegiko hirigintza plana aurrera eramango balute, ugariak izango lirateke Lekarozen bertan eta inguruan dauden herrietan eragingo lituzkeen inpaktuak. Horietako batzuk azaldu ditu elkarrizketatuak. Proiektuen kontra egoteko arrazoinak handiz dire, bi aipagarrienak edo bi multzo aipagarriena da batetik pelotazoena, ez? Eta bertzetik dituen inpaktu zuzenena, ez? Pelotazona erran dugu, azkenean modu ustel batean aberasteko modu bat da, eta beraz espekulazio kapitalista klasiko bat, eta bertzetik proiektuak berak izanen lituzken ondorioak. Batetik demokratikoak, ez? Aipatu dugulako guk ezin dugula proiektuaren gainean erabaki, herritarrei hitza kendu dakute aldioro, bertzetik kalte soziodemografikoak eta linguistikoak erraten alditugunak, ez? Azkenean marinador bat egin nahi dute baztanen, eta horrek lurralde desoreka haundi bat sortzen aldu eta hizkuntza desoreka haundi bat, ez? Lekauz 350
biztanleko herri bat da, eta Baztango gainerako herriek ere hola txipixamarrak dire, eta hor 800 personandako 16. herri batekin nahi dute, bakarrik udan, populatu egonen denik, eta gainerakoan zementuzko mamu bat izango litzatekeena, baina udan eta ja udaetan saturatuak gaude, pentsa ze impactua izango zuen, ez? Hizkuntz paisaia nola aldatuko zuen, edo ze gentrifikazio prozesuak ekartzen alko zituen, etxe bizitzaren prezioa goratuz, edo gainerako zerbitzuak, eta azkenean Baiarako ekonomia turismoaren eremu arriskutsu hortara oraindik ere gehiago, ez? Eramanez, eta guri duritzen zaigu Baztango ekonomia, kultura eta soziologia erabat bertzen onbaitetik ganbarra direla. Hori ez gain baina badira ingurumenarekin loturik dauden beste inpaktu ugari, eta horiek ere mailaren gainean jarri behar dira. Ta gero, eta igual podcast unten zentzu gehiago du horiek aipatzea, dituen ingurumen impactuak. Alde batetik nekazalur emankor eta askion batzuk guziz artifizializatzen direz, 100 urtez laborantxarako erabili dire, eta orain 100 urtez espada betiko hola geldituko ziren, ez? Zementuan azpien, ez? Eta inorietzen harrituko hemendik 10, 15 edo 30 urtetara gainera horiek denak hutsek egote eta hola zementuzko eskeleto bat edo geldituko zela horrez. Eta hurbileko nekazal urroiek izatea zeinen garrantzitsua denez, nekazal buru jabetzaren dako eta hurbileko, ez, produktuak izateko. Artifizializazioa handitzen da, horrek edo adibidez zementuaren erabilerak dituen isuriak, pestizidak, ez, golf zelai bat egiten da, eta golf zelai bat ez da belai bat, baizik eta alfombra artifizial bat, hoi ez da ekosistema bat, eta belai bat ala da ez, ekosistema bat, adibidez kalkulatzen da, urtean olako golf zelai batean 8 tona pestizida inguru erabiltzen alko zirela, uraren kontsumo arazo handiek ekartzen alko lituzke, eta lekauzek urarekin ere arazoan dana bat izan ditu, horri inguruan badiren bioanistasun, eta badiren erreketako uandre eta bertze xamorroetan izaten alko lituzke inpaktu aski handiak, eta bertzetik, edo bertze modu batean errateko, azkenean basutan dagon mundu bati gasolina gehiago botatzea da, ez? Kapitalismo fosilaren bertze proiektu bat, segitzeko autoarekin ara joanez, edo egazkinez ez, goiti beiti globalizazio ero horretan, eta guk behar dugun eredua justuki kontrakoa da. Hori ikusirik herri oso bat altxatu da protestara azken urteotan. Proiektuaren aurkako hainbat ekinbide eraman dituzte aurrera, baina horietako bat da nagusiki auzian mugarri izan dena. Gorka Laurnaga. Bide instituzionalak eta bide demokratiko guziak haiek moztu zituzten, eta orden desobedientzia zibila egitea bertze aukerak ez ginoen ikusi, eta hoi guziz legitimoa da gainera, ez? Hitza ebatsi dakute, bide instituzionalak ukatu, eta baimen guziek ere, xuxen izan gabe, makinekin sartu ziren, ez? Horko inguru guzi horiek xeatuz ez, lurra mugituz, arbolak botaz, eta hor duen, guk ezkinoen bertze erremedioik izan, eta hoi onartzen dugu, ez da guziz argik erten dugu, makinen aitzinean esertzera sartu ginen, ez? Eta gero akampada bat egin ginuen, 13 egunez han egon ginen, modu auzolanean, ez? Eta batzarrean, modu baketsu batean, proiektu horren kontrako desadostasuna agertuz, baino, orai gu gara kriminalak eta ez zaiek, ez? Egin dutenak eginta. Eta han, akampadan ere errepresio momentu importanteak izan ziren, isunak, poliziaren etengabeko zelata, eta onartu nahi dut, epaiketari begira guko onartzen dugu, hau da, gu horregon ginen, desobedientzia zibila eginez, eta ariketa demokratikoi eginez, baino, hoi nonbait etzaie guztetu, eta orain, errepresio gogorra iturri da, ez. Ekinbide horren ondorioz epaituko dituzte Baztango 7 herritar, eta kartzela zigorra ez ezik isun handiak ere eskatu dituzte haientzat. Eskaera aski potoloak intuzte, ez? Hor erran dugu herri guzi baten kontrako zigor bat dela, baina, egia da 7 kidek ere, beraiek pairatuko dutela ferau, eta zehazki, 20 urteko guzizko kartzela zigorrak eskatu dituzte, horrek erran nahi du, bakoitzaren dako, 3 urteko kartzela zigorra, gutxi goiti beiti, eta hor, zehazki ez, bortxa delitu horiek erraten ziren, eta horrekin gutxi goiti beiti 2 urteko kartzela zigorra izanen zen, eta horri urte bateko gehigarria etorri zaio, talde kriminalaren akusazio surrealista horrekin, ez? Haiek erten dutena da azkenean, gu delitu kriminalak iteko talde antolatu bat ginela, ez? Eta beraz, hortaz, hola ere zigortu bar zaigula, eta hierarkia bat zegoela, eta halako asmakizun andana bat egin dituzte, eta beraz, arriskuoi, haundie da. Eta bertzetik dago zigor ekonomikoana, hoi ere aski gauza gogorra dena, ez?
alde batetik eskatu dituzten kalte ordainak 56.000 euro ezagun horiek, herriak berak ordaindu dituenak, ulertu duelako, herri guzti baten kontrako historio bat dela. Laurnagaren hitzetan baina guztia ez da hor amaitzen. Baina badago bertze arrisku handi bat, aipatzea arron garrantzitsua dena, eta da epaiketaren emaitzaren arabera, milioika euroko diru eskaerak egiten aldizkigutela etorkizunean, Afera da haiek erraten dutela proiektua guk gelditu genuela, eta guk dugula guzi horren erantzukizuna, eta ez beraz, bakarrik makina batzuk gelditzea edo obrak egun batzu ez gelditzea, baizik eta proiektu oso guzi hori ezin izan dela egin gure erruz, eta beraz konpentsazio guziak eta diru eskaera guziak orain gure bizkar bota nahi dituzte, Horrek zerran edu, Nafarroko gobernuai zentzu berian 53 milioi euro eskatu dizkiote, erranez Nafarroko gobernuak eta instituzioek ez zutela ahalbidetu edo ez zutela segurtatu proiektu hori egin ahal izatea, ez zutela segurtasunik batu edo aski poliziarik bidali, eta beraz haiek dutela erantzukizuna, eta orain diru publikoa eskatzen dute, haiek berriz ere, aberasteko, haiek nonbaitetik aberastu nahi dute, hoixen da afera, baina, hoi ez pasaile ongi atratzen, orden guri etortzen altzaigu gero pilota, epaileak erraten badu guk gelditu genuela proiektuak, eta ez bakarrik makinak egun batzu ez, orduen, biharko egunean erran bezala, hemendik 2, 3, 4, 10 urtetarak nordaki, eskatzen aldakute, milioi bat, 2, 10 edo 43 nordaki, eta hau arrisku ikeragarri bat da. Hala, kezkaz eta estu begiratzen diote epaiketari. Kezkatue gaude, bizi guztirako zure bizkarri izaten alduzun kondena bat atratzen aldelako hemendik, eta beraz, estutasun eta seguraski ere tripan korapilo gero eta estuago batekin, epaiketa ibeire handiz dagolako hor jokoan, eta aldi berian itxaropentsu, zeren hemendik historia arront on bat atratzen alda, nola herria antolatuz eta desobedientzia zibila eginez, alako interes kapitalista batzuk gelditzen aldituen, eta bertzetik azpimarragarri nola ez, Euskal Herri guzitik eta hortik aratago baitere, Txiapasetik eta bertze amekatokitatik izan dugun edo hartu dugun babesa, hoi harrigarria da eta mila aldiz eskertu behar da, eta unkitzen duen eta arro sentiarazten duen zerbait. Leporatu dizkieten karguekin, herri borrokei zilegitasuna kendu nahi dietela uste du Elkartasun Komiteak. Krisi ekosozial momentu estu batean gaude, eta hortaz gelditzen diren nolabait ere baliabide eta lur apurroien gainean badago, halako gatazka haundi, nolabait ere kapitalak hor aipatu du edo begiz jo du hoi, ofentsiba haundi bat bota du zentzu hortan, nolabait ere orain fabriken barnean, hemen gure ipar globalunten edo gure ere moketan ez dago akaso hainbertze gatazka zentzu horretan, baina gatazka erraten aldugu ein batean mugitu dela ingurumenaren arlo hortara hain batean. Eta hortaz, seguraski ere hemen eta hemendik aratago hainbertze tokitan badire mugimendu ekologistan kontrako errepresio handiek, futuro vegetal terroristatzat sartu nahi izan zuten, Sublemans de la Terre Frantzian ilegalizatu nahi izan zuten baitere, estatu batuetan oleoduktuen kontra agertu diren hainbertze ekintzailere kartzelian sartu dituzte, eta kristoin errepresio ekonomikoak, ende gelande Alemanian ere aldi oro kriminalizatua izaten da, eta hau ere seguraski ere testu inguru global horretan sartuko da, eta erdizen kasuen ere ikusiko ditugu alakoak. Izan ere, Laurnagaren iritziz zaharra da errepresio hori, baina orain beste molde bat hartu du. Haiek antolatuak daude, klase bezala, haiek aski antolatuak daude, nolabaitere gainetik, baina herria desantolatu eta desartikulatu barra dute, eta hortaz zigor guzi hoi. Eta, egia da, unek iraganakin lotura dauden afera bat dela, biztan da, erregimenak euskal komunitate guzi hoien kontra behin eta berriz egin duela, lehenago dena terrorismoa zen, eta orain, dena kriminala da, egin dute marko aldaketa hoi, baina, afera da hemen, herria eta mugimendu sozial guzi hoiek, eta mugimendu kritiko guzi horiek kriminalizatzea. Eta horri akaso gehitu bartzaio nola aldatu denez errepresio modu, akaso lehenago errepresio nola erran bortitzago batzen, fisikoagoa, baina orain zigor ekonomikoakin ere jokatzen dute. Horregatik guztiagatik, otsailaren batean Iruñeko kaleak hartzera deitu ditu entzule guztiak. Auzipetuak absolbitzeko eta lurraren defentsan lanean ari direnen borroka ez kriminalizatzeko eskatzeko.
Bai, mezue otsailaren batean itzor dugu gure ustez arron garrantzizkoa eta funtsezkoa dugula Iruñean, atxaldeko 4etan epaitegietatik atrako gara, eta ez bakarrik 7 pertsona oken errepresioi salatuz eta absoluzioa eskatuz, ez? Baizik eta baita ere lurraren defentsan eta kriminalizazioaren kontra, erran bezala ez bakarrik Arostegiaren kasuen, baizik eta guziendako den afera bat. Orain kinka eraberrituan baita bonus traka ere. Urrengo asteartean Gorka Laurnaga. Kinka, etorkizun bizigarriak irudikatzeko. Tira oli, bukatu dugu atalau ere. Bai, eta oso interesgarria izan da gaurkoan ere. Kopernikus zerbitzuaren iazko txostenari buruz aritu gara hiztegian, eta erreportajean aldiz Aroztegiko auziari heldu diogu. Aroztegiko elkartasun komiteko Gorka Laurnaga kidearekin. Hori da, eta atala guzti amaitzeko kantuaren txanda. Zer kanturena gaurkoan? Gaurkoan Olaia Intziarteren Haserre hauek kantuarena. Wow, buklean nago Olaia Intziarterekin, oso ederra eta oso aproposa. Astebete barru izango duzue gure berri kinkaren bonus track berezian eta hurrengo astean gaurkoan bezala ohiko erritmoan. Berriaren klima eta natura krisiari buruzko kinka podcastean. Eta gogoratu entzule, hitzordu horiek egin ahal izateko beharrezkoa zaitugula. Beraz, gustora entzuten bagaituzu, arpidetu buletinera eta egin berria laguna. Eskerrik asko Oli eta eskerrik asko uinez bestaldean zaudeten guztioi ere. Agur nagore. Bakarra eta gainerakoa akaso zagezurra ere edo bai, edo ez. Aski da solastea jendearekin ikusteko zenbat errealitate desberdin dauden zure herri ontatik zintzilik, egitan zintzilik. Multoiek ezinpa, bertzetxe bat utxa, baialaren erdian, pertsonen trafikoa. Zer dago ez dutenek ebatxiak ogiko gorren mamiaz azkalduko dugu gaur. Aurikularrekin mendira desorekatuak gaudeta pentsatzen dutzen bateraino den zilegi artearen izenean metaforizatzea dena multoiek ezin pago bertzetxe bat utxa baialaren erdian pertsonen trafikoa zer dago agerian. Zazpigarren baserrian bizi da interna bat zaintzen duena gurearen familiak ez du beti zaindu izan bera aizpata bere lagunak anizi bertsitate ez dituzte kontutan hartu niritsi naizen arte Segi izilariak, ardo zizaliak, tiroka gauardean, zilegi ez diren odolak, garbitzen dizkizu Andrea. Zurik erixuriak, behar zuzea
Nortasunez ere, baino eserre hauek okupatu behar duten, okupatu beharrekoa. Okupatu beharrekoa.